ardatz nagusia, euskara bera eta bere errealitatea dira, bete-betean berreskuratzen ari den hizkuntza gisa. Eta erakusketa itzaki bada euskarari buruz hitz egiteko bakoitzaren eskarmentuaz. Erakusketak duen aria eta duen ederra da, halakoetan gauza bat ikusten duzu edo argazki bat eta eramaten zaitu, eta hitz egiteko eta horretaz hitz egiteko eta hausnartzeko bideak jartzen ditu. Eta hori oso ederra da. Eta horretik hori kontatu nahi nuen batez ere jendea konbitatzeko. Ez da euskaldunentzako bakarrik erakusketa bat. Bada euskaldunentzat ere erakusketa bat, baina bada euskaldunez direnak, baina euskara gertu bizi dugunontzat erakusketa bat. Eta azken batean euskaraz bizi behar badugu, bizi nahi badugu, maitatu nahi badugu, eta erakusketak honek hori guzti erakusten du, euskara ezagutu ere egin behar dugu, ez? Eta erakusketa honek bideak hartzen ditu ezagutza horretan. Una exposición a la que se puede venir con amigos, con familia, es una exposición viva, yo he visitado la exposición de muchas maneras y no se agota. Es una exposición muy sugerente y bueno, solamente me queda invitar, porque invitar a disfrutar de la exposición y seguir con la exposición a través de la web. Badu bada, espazio aldakor bat da, herritarren ekarpenei irekia, hizkuntzen, beren iraunpenaren eta beren elkar bizitzaren inguruko debatean. Erakusketaren asmoa da, espazio bat sortzea, guztiek parte hartu eta ekarpenak egin ahal izan ditzaten.